Eta aipatu bezala, hemen daukagu Iker, ze moduz? Kaixo Aitor, egunon. Egunon, bueno, hemen gutxienez badaukagu aire Bai, poquito, hemen, ez? hemen ondo gauz, bai. Urruñak udalan uste dut ez daukazuela, ez? Ez daukagu eta nik darmate 3 egun telelana egiten. 11:00 arte egotzen naiz udaletxean eta gero etxera Bai, telelana egitera. egurrezko eraikinen Bai, xarma handia da, baina klimatizazioa beste kontu bat da. bai, hori da. Bueno, eta klimatizazioari buruz hitz egin da, hitz egin behar dugu nola ez, Bai. igerilekuei inguruaz, igerilekuen inguruan, ez? Gora bera nahiko izan dituzue azken asteotan, e, zein da, azalduko diguzu apur bat zein den egoera, zergatik zaudeten oraingo egoeran, eta zein den berez oraingo egoera. Bai, bueno, nik uste dut definizio bat eukiko bagenu, izan nahi zen surrealista. Hmm. Pasatu dena azken asteotan. Susteko gora bati egin behar izan dugu aurre, eta bueno, baina bai izan behar dugu, udalak beharrezko izapide guztiak garaiz eta modu egokian egin zituen, baina bueno, enpresa izan behar zuen enpresa, bueno, azken unean eta bere borondatez, ezin izan zuen bere gain hartutako konpromisoa bete. Beraz, bueno, astelehenean larunbatean uste dute irekiko genuen igerelekuak, astelehenean bueno, berri txar bat eduki genuen enpresari buruz, eta beraz, larunbatean ezin genuen ireki, baina bai oso azkar erantzun genuen, eta astelehenean ja zeuden irekita igerelekuak. Beraz, orain igerelekuak irekita daude, zerbitzua prestatzen biztanleari, eta bueno, ondo. Mhm. Eta, claro, aipatu duzu ez, hor, nolabaiteko ezustekoa heldu zela, bueno, enpresari honen atxiloketarekin, horrek zuei arazo gehigarriak Mhm. sortu dizue, ez dakite udalak neurri legalak hartuko dituen, Bai. Une honetan, bueno, zerbitzu juridikoak gertatukakoa, bueno, aztertzen ari dira, kontratua, hartutako konpromisoak eta zor litezken erantzukizunak, aztertuko dira, eta, bueno, dagokien, interes publikoaren defentsan beharrezko diren neurriak hartuko dira. Bai. mhm. Eta igerilekuen esparrutik atera gabe, badaukazue berriki azken asteetan zabaldu duzue, bertan daukazuen proiektua eta bertan dituzuen asmoak, azalduko dizkiguzu apur bat Bai, zer egin nahi uste dut, duzuen. maiatzan izan zen plenoa, eta han, bueno, ikerelekuen proiektu, oinarrizko proiektua onartu genuen. Helburua ez da soilik instalazioak berritzea, baita orduina etorkizunera begiratu behar dituen igereliku modernoagoak, irisgarriagoak, seguruak, bueno, eukitzea, ezta? Bat punto milioi euroko inguruko inbertsioa izango da, eta orain, bueno, une honetan, udalaren lehentasuna beharrezko, bueno, finantzak eta lortzea da, ezta? Mhm. Proiektua, errealitatea, bihurtu ahal izateko. Horretan ari gara lanean orain, eta, bueno, plazoak, badira, gure asmoa da, hurrengo urtean, gauzatzea obrak, Mhm. eta, bueno, urdinako merezi dituen kalitatezko instalazioak, eskaintzeak. Ez Mhm. dakigu, 27an edo 28an, baina gu nahi duguna da, hurrengo urtean, obrak hastea. Mhm. Eta, bueno, beste proiektu bati buruz hitz egin da, pasaden astean guraso elkarte, bueno, herri eskolako guraso elkarteak aipatu zuen, salatu zuen, bertan dagoen jantokiko proiektua, ez, tokiko produktuetan eta ekologikoetan oinarrituta dagoena, nolabait arriskuan dagoela, Eusko Jaurlaritzak edo proposatu duelako nolabaiteko integrazio vertikal bat, Mhm. eta bueno, euren ustez, horrek jar dezakelako eredua arriskuan. Ez dakite udalak nola erantzun dion egoera horri, ez dakit jarri zareten guraso elkartearekin harremanetan, edo nola dagoen oren kontua. Bueno, udalaren jarrera oso argia da. Urruña herri eskolak gaur egun duen jantoki eredua, Mhm. balio handiko zerbitzua da, eta gure borondatea da, hori babestea da, ezta? Bihar justu edukiko dut bilera bat, bueno, zuzendaritzarekin, guraso elkarteekin, bueno, egoera lehen eskutik ezagutzeko, dituzten kezkak entzuteko, eta udalak prozesu honetan nola lagundu dezaken aztertzeko, ezta? Une honetan gure lehentasuna hezkuntza, bueno, komunitateari babesa erakustea eta elkarlanean aritzea da. Urduñarentzat, bueno, uste dut zerbitzu oso garrantzitsua dela,
eta bueno, geuk babestu beharko genukela. Mhm. Eta bihar daukazu bilera Gure Elkartearekin, eta maiatzaren 20an aldiz eskatu zenuten premiazko bilera, Garraio Ministerioari, gehien bat Bilboko hegoaldeko trenbide saihesbidearen eraginari buruz hitz egiteko, ez? Em, Ez dakit momentuz erantzunik jaso duzuen, eta baloratu duzuen zein nolako eragina izango duen azpiegitura horrek hirian. Bueno, oraindik ez dekogu izan erantzunik, eta bueno, bai egia da Urduñaren egoera ez da Laudio Amurrio edo hau bezala, zer bueno, udalerri horietan trena zatitzen du herria, Urduñan ez, pasatzen da albotik, baina bai egia da, bueno, trenbidearen inguruan etxe bizitzak daudela, eta beraz, proiektu honek herritarren bizi kalitatean eta izan dezeken eragina kontuan hartu behar dela, ezta? Gure kezka nagusitako bat da, bueno, merkataritza trafikoa hasten bada, bueno, aldiriko trenak, segurazki, jeisteko, bueno, zerbitzua Arrisku hori dagoela arriskua dagoela, gutxienez. ezta? Eta, bueno, hori da agian gure kezka nagusia, zer Urduñan ezin du bere konektibitatea galdu Bilboarekin, ezta herritarrek egun duten zerbitzua aukertu ere, ezta? Eta bestalde, bueno, beharrezkotzat jotzen dugu azpiegitura honen ondorioz sor daitezkeen zarata arazoak, bueno, prebenitzeko neurri akustikoak aurreikustea. Bai, egia da, aldiriko trenek eta Mhm. merkantzia garraitzen Hori da, dituztenek ez dutela zarata bera hori sortzen. da, ez da, eta bueno, egun osoan zehar pasatzen dira, gauez, beraz, uste dugu, bueno, garrantzitsua dela, hori, neurri horik, bueno, kontuan hartzea. Mhm. Eta gero izango dugu gurekin Nekane Salazar, berak hitz egingo du Bizi Orduña elkartearen inguruan, jadanik zuek udal moduan bildu zarete egin duzu batzarren bat eurekin. Ez dakit ze nolako elkarlana zehaztu duzuen edo zein urratse egin duzuen. Bueno, linik eta behin, uste dut, oso albiste ona dela Urduñarentzat, bueno, Urduña bizi, merkataritza, ostalaritza, zerbitzuak, enpresak eta ekintzali batzen dituen elkartea da, bueno, tokiko ekonomia indartzeko batez ere, eta bueno, elkarlana hainbat arlotan garatu nahi dugu beraiekin, ezta? Tokiko kontsumoa sustatzeko kanpainetan, herriko ekitaldien dinamizazioan, bizitariak erakartzeko ekimenetan eta beste administrazio batzuetatik etor daitezkeen diru laguntzak eta finantzak eta aukerak identifikatzen lagunduz, ezta? Bueno, azken batean, helburu partekatua dugu, Urduña bizigagoa, dinamikakoagoa eta erakargarriagoa eraikitzea, eta bueno, horretan gauze lan egiten. Mhm. Eta, bueno, hiri dinamikoagoa sortzeko nolabait ahalegin horretan, berriki egon zineten Mundo Zero egoitzaren, Mundo Zero ekoiztetxearen egoitzaren inaugurazioan edo aurkezpenean. Zure ustez zer ekarriko dio enpresa egitasmo berri honek hiriari nagusiki hirian garatzen ari den ikus-entzunezko ekosistema horretan. Bueno, uste dut, urratz garrantzitsua suposatzen duela, ezta? Gure helburua udaletxean eta baita foru aldundian ez da soilik filmaketa puntualak erakartzea, baizik eta sorkuntza, prestakuntza, talentua eta berrikuntza bueno, uztartuko dituen proiektu egonkor bat garatzea. Eta hau, proiektua hori da, ezta? Bueno, ikusi dugu azken urteotan, bueno, ikus-entzunezkoen sektorea aukera handiak eskaintzen dizkiola Urduñari, bueno, filmak eta ugarik eduki dugula, uste dute pasadan estean eman ziren datuak eta 26 produkzioa eduki genuen 3 urteotan Mhm. eta bueno, baina aldi berean eragin ekonomikoa eta sozial zuzena ere sortu dute tokiko ostalaritzan, merkataritzan eta zerbitzuetan, Eta hori garrantzitsua dela. Uste dut pasadan bueno, ginenean hitz egiten horretaz, pasadan bueno, uste dut Aurreko edizioan, ez aurreko dakit nola bezala. izan zen, baina hori izan nuen, Bueno, proiektu hau ja bazegoen ja ateratzeko eta orain atera da, eta uste dut Mundo Zero etxeak urrats bat gehiago ematen du, jarduera hori urte osoan zehar mantentzeko aukera ematen duelako, baina bueno, gainera prestakuntza, sorkuntza artistikoa eta ikuspegi soziala
uztartuko dituen proiektua da, eta hori oso interesgarria iruditzen zaizu, bueno, iruditzen zaigu, ezta? Mhm. Ederto, bueno, onaino demoraldi honetan, egin behar genizkizun galdera guztiak, mil eskerik ere Zuei, etortzeagatik. irailan egongo gara berriz ere. Eta bai, iraileatik aurrera, ziurrenik emango izun matraka, nola ez? Urruñako Matraka, matraka ez.